Uxue Alberdi naiz eta Idurre Eskizabel elkarrezketuko dut. Kaixo Idurre? Kaixo. Lehendabizi Laura Mintegik zuretzako egin didan galdera egingo dizut. Berak esaten zidan mundu guztiak berrasmatzen duela bere burua, baina zurekin badaukala inpresioa bereziki berrasmatu duzula behin eta berriro zure burua. Zuk inpresio hori bera daukazu azal berritze bat baino gehiago egin dituzula, egiten dituzula? Batzuetan pentsatzen dut goizero jiki orduko egiten dutela nire buruaren berrasmatze bat. Pero, hasten naiz, adibidez oso lotuta jaztearekin, ezta? Niretzako askotan jaztea bai izaten da jolas ekintza bat, eta beti dago berrasmatze txiki bat, ezta? Baina, gero hasten naizenean horri buruz sakonago pentsatzen, zakiten, hainbeste azal berritzea hau da transformazio sakon bat ez dut uste. Ezik eta gehiago da, igual mozorrotzea eta jolastea. Hau da, bizitzak ematen dizkigun aukera diferenteekin, jolastea edo aukera diferente horiekin harremantzeko moduak edukitzea, ezta. Behin horietan pentsatu dut honi buruz neure buruaz eta neure buruarekiko, ez? Eta badaukat inpresioa halako zenez edo beti iruditu zaidala bizitza oso labur geratzen zaigula, ez? Eta nik uste dut nire heriotzaren kontrako borroka partikularra dela jolas horiek praktikatzea. Eta nolabait, denok ditugun angustia horien barruan, niri partikularki asko laguntzen dit pentsatzeak beti dagoela ihes-puntu bat. Naiz eta oso mentala izan, naiz eta oso fantasiazkoa izan askotan, baina niri eguneroko jikitzeak eta horretan, uste dudana esaten duguna, baino astuna egiten zaigula gehienoi, asko laguntzen dut. Eta Gose Agianak poemarioa edo poeta azal berritzea edo izan da ihes-puntu bat, beste bat? Bai, oso lotuta dago nik uste dut izaera horrekin edo zen horrekin, ez? Jaztea edo gauza bat egitea, jarduera bat egitea, bestea egitea, batekin elkartzea, bestearekin elkartzea bezala, idaztea ere bada, ez? Ihes-puntu bat, eta ihes-puntu importante bat. Orduan idazketan badago, etengabeko berrasmatze hori, edo behintzat posibilitateak, marraztearen ariketa posibilitateak irudikatzearena munduari begirada diferentez begiratzearena aldiro, gauza berria deskubritzea leku beretan, nik uste idazketan badagoela guztia. Gure inguruan edo ez ohituta gaude, idazle askok behintzat euren lehenengo liburua gaztetan publikatu dute, eta honi lotuta bi galdera egingo dizkizut. Bata, zuk heldutan publikatu duzu zure lehenengo poema liburua, batetik zergatik orain, eta bestetik ea harritu zaituen galdera hau hainbeste alditan entzun beharrak. Zergatik itxaron duzun hainbeste edo nolabait berandu balitza bezala horrelako zerbait egiteko. Atzeko zaurrera egingo dut. Ez nago harritu. Esan nahi dut. Pixka bat, azkenean argitaratzeak gaur eta hemen daukan testu ingurua da, nolabait publikotasun horrekin, jendaurrekotasun horrekin, harreman bat izan behar duzula, eta hori beste eta ez eta forman datorreza. Orduan oso garbi neukan, galdera hori etorriko zitzaidala behin eta berriro. Hain justu, batetik, nolabait bizitzaren eta biziaroen testuinguru soziala horren ulermena
zein den badakidalako, eta neu ere begirada horretan edo testuinguru sozial edo pentsakera horren baitan pentsatzen sentitu naizelako. Hau da, neuk ere neure baitan ere bazegoelako galdera hori, ez? Neure buruari egiten niona, ez? Idura, nolaz hain berandu, ez? Edo inkluso hain berandu merezi du, ez? Zertara zatoz orain, ez? Era berean, bazegoen baita ere horren kontrako borroka bat, ez? Zergatik etengabe jarri bat ditugu mugak, automugak, ez? Sozialak, soziala psikologikoarekin txirikordatzen da, ez? Eremu arriskutsu horretan. Baina harritu ez, zer neuk ere kazetari naizen aldetik gainera egingo duten galderetako bat da. Eta erantzuna zergaitik orain, hori da, hala izan delako. Nik uste dute, prozesuak direla, ez? Jendearengan gauza diferenteak ernatzen dira, jarduera diferenteak ernatzen dira, adar desberdinak, eta bakoitzak badu bere prozesua, ezta? Nik nire barruan bizi izan dudana da, pudore bat hautsi beharra, ez? Edo nire buruari baimen bat eman beharra, erregistro batean nire burua plazaratu ahal izateko. Autorizazio bat neure buruari eman beharra. Zergatik? Faktore askorengatik. Hasi batetik, nire jarduerak asko zer zentratuago egon dira orain arte beste gauza batzietan, eta nahiko indarpentzaileak zirela bere horretan, hau da, nik uste argitalpen prozesu batean sartzeko zuk zeuk indar aski, energia aski egin behar duzula, ez? Eta hortarako beste jarduerek, beste bizimoduak, ogibidek utzi egin behar dizute. Orain arte ez dut izan, ez dut aurkitu testuinguru hori, indar eta energia aldetik, eta beste alde batetik nolabait apur bat behintzat sinetxe egin behar duzu, ez? Zuk idatzi edo bestei esateko edo emateko daukazun horretan, eta hori ere prozesu bat, nire kasua mitzatea da izan. Eta presio gehigarri bat izan da? Hau da, pentsatu izan duzu gazteari barkatzen zaio, baina... Bai, hori ere asko pentsatu dut, ez? Bai, hori nolabait, pentsatu baina, ez dut asko elaboratu hori, esan daitezkete pentsakizun gisa hartu, baina era berean hor inskribatuta sentitu duten zerbait da, ez? Edo neure buruari muga jartzerakoan ere bai, ez? Nire kezketako bat, esate baterako zen, nola gainera, poemarioan haurtzaroa hain presente dagoen, haurtzaro min bat adierazten dudan gainera, oso naif, ez? Irakurria izango ote nintzen, ez? Eta, claro, gurutzaten zitzaizkien pentsamentu horien artean zegoen, 20-25 urteko batengan hori freskoa izan daiteke, baina 50 urteko batengan bizi usaia ote dezakeen, ez? Bai, horako gurutazioak izan ditut, ez? Baina, bueno, hor dago. Idurre Eskizabel Larrañaga Beasainen jaioa da 1970ean. Kazetaria eta antropologoa da, eta EHUko kazetaritza irakaslea. Doktorego tesia egiten ari da. Euskal izendegitik abiatuta, genero eta nazio identitateak nola eraikitzen diren eta elkarri nola eragiten dioten aztertzen ari da antropologiaren eta komunikazioaren ikuspegitik. Kazetaritzan ibilbide luzea du. Euskaldunon egunkaria eta berrian egin du lan,
eta hainbat hedabiderekin kolaboratu du. Euskadi Irratia, Euskal Herria Irratia, Info7 Irratia, Goierritarra aldizkaria, Goierri Telebista, Jakin taldeko kidea da, eta Twitterren idurrezki izenez aritzen da. Audio bere kontuaren azalpenean. Kazetaritza, antropologia, feminismoa, antzekotasuna, diferentzia, jendea, bestea, ni neu, asmatzen. Literaturan, lan bakarra eman du argitara oraingoz. Goseak, Janak, poema liburua. Berrian Itziar Ugarte Irizarrek egindako elkarrizketan azaltzen denez, oso desberdina izan da plazara poema liburu batekin ateratzea. Irakurleren batek, egilearen intimitatea urratzen zuen sentsazioa izan duela aitortu hemen zion, baina Eskizabelen arabera lantzen dituen gaiak, gorputza, harremanak, afektuak, sexualitatea, intimitatearen parte dira, bai, baina baita erabat publikoak eta politikoak ere. Horren bestez, esperientzia konpartituak direla uste du Eskizabelek. Honela dio berriz sinopsiak. Inozentziaren galerak eta nortasunaren eraikitzeak ardazten dute poema liburua. Nor izateak dakartzan funtsezko galderak, ekinak, jarrerak, begiratzeko erak, errotze berriak eta deserrotze eta gabetze minberak. Zenbat dagoen aututik eta zenbat ezarritakotik, amore ematetik, norbere ekinetik, konformatzetik. Eta nola jasotzen zaigun hori dena mundu honetan, nola baldintzatu eta eraldatzen gaituen besteekin dugun harremanak, nola mamitzen den gure gorputz partikularrean. Jabetze edo ahalduntze esperientzia gisa ageri da bizitza poema organiko hauetan. Danele Sarri Ugarte Motxalezek ere elkarrizketatu zuen Eskizabel Uberan webgunerako. Han irakur daitekeenez, aspaldi hasi zen poemak idazten, umetatik. Eskolan, esaten zietenean idazlana egiteko, poemak idazteko joera zuen. Beretzat oso modu ona baita, pentsamendu, sentsazio, bizipen eta abarrak garatzeko. Hala ere, gauza bat idaztea da, eta bestea argitaratzea. Horren inguruan, Eskizabelek dio, iritsi zela momentu bat hasi zela pentsatzen zergatik ez publiko egin. Hori ja beste dinamika bada, askoz berriagoa, azken 2 urtetako gauza. Zergatik baina une jakin horretan. Eskizabelek prozesu vital batekin lotzen du. Hain zuzen, poemarioko azken atalak prozesu vital bat ixten du, eta horrekin lotzen du. Halaber, egungo garai soziopolitikoekin ere lotuta dagoela uste du. Ziklo politikoaren amaierarekin oso zeharka bada ere. Gauzak beste modu batera esateko beharra sentitu zuen. Aurrerago, izaki literarioa garela dio Eskizabelek. Tripa minimoki azeta daukagun unetik, bizitzeko oinarrizkoak azeta dauzkagunetik, gure asebeharreko premia da gure buruari zentzu pixka bat ematea, bizialdiko egun bakoitzari. Horretan gabiltza egunero Eskizabelen iritziz. Gure buruaren ahalik eta kontaketa zentzuzko eta koherenteena egiten. Harrezkero izena du liburuko lehen poemak, eta atsedena azkenak. Harrezkero, atsedena, eta tartean beste 40 poema. Goseak, Janak. Publikatu aurretik idazlea zinen? Idazlezat zer neukan zure burua, galtu nahi nizun pixka bat, zein da zure harremana egiletzarekin? Aldatu da, liburu hau publikatzearekin, egunaren arabera aldatzen da? Ez dakit nik nire buruarenik idazle izendatuko nukeen, ez? Nik kazetari esaten dut eta askoz ere erosoago nago horretan, ez? Bai, nolabait uste dut badaukala zerikusia baitaren esaten nuen prozesu horrekin guztiarekin, ez? Norbere burua baimentze, zilegizatze, autorizatze horrekin. Neri askoz ere errazagoa zen nire buruari baimena eta autoritatea ematea oso modu arrazionalean edo neur ditzakedan gauzekin, ez? Argudiak eta mota batzuekin, arrazoi bide batzuekin, hor erosoago dago, indartsuago sentitzen naiz. Literatura dauzkan bestelako tasun
kualitatibo horietan sartzen garenean, zeintzuetan, neurogailuak edo baliozkotasuna beste parametro batzuetan sartzen den, zailagoa egiten zait, eta zaila egiten zait askotan oraindik ere, eta uste dut, ez dakit, permanente izan daitekeela nigan, balioztatze hori benetan sentitzea, ez neure buruari behintzat. Eta zergatik poesia? Hau irakurretalderen batzutan kointziditu izan dugu, eta irakurle askoren aurre iritzia edo zen, lehenago imaginatzen zutela, ez? Idurre ipuingile bat edo novelista bat, poeta baino. Bai, nik uste hor, kanpo begirada horretan ziuraski, batetik badagoela poesiak berak oraindik ere daukan lasta, ezta? Zenbat kostatzen zaigun poesiarekin berarekin harremanetan jartzea. Eta gainera niri pena ematen dit, iruditzen zaidalako gure buruekiko jarrera gutxiestaile bat hartzen dugula, ez? Ez dut ulertuko, ez naiz gai izango, halako posizioetatik abiatzen gara, eta askotan gure buruari aukera ere ez diogu ematen. Zergatik poesia? Begira, umetatik ala idatzi izan dut. Esan nahi dut, alde batetik, badagoelako nire parte bat gustatzen zaiona arrazoik eta arrazoi bidea hartzea gai bat edo atentzia ditzen didan zerbait ulertzez dudana munduan, ez? Arazoak inkak ezer, eta horri buruz pentsatzea, galdetzea, ikustea, ikertzea eta hortik ateratzea halako ondorioak eta horiek ordenatzea eta bestei ematea, ez? Hau da, kazetaritzarekin edo ikerketarekin edo saiakeragintzarekin lotu genezaken jarduera hori. Baina munduaren ez ulertze horretan, munduaren ez ulertzeak sortzen dizkigun tximista horietan, badaude beste momentu batzuk, edo beste pentsamentu batzuk, beste sentipen batzuk, beste bulkada batzuk, askoz ere txinpartago direnak, ez? Eta ez daukatenak arrazoi bide hain logikorako isuririk, nolabait esatearren. Harridurarekin lotzen duzu poesia? Esate dizut hau, Inigo Astizen, oraintxe etorri zait, Inigo Astizen azkenengo poema liburuan, ez? Analfabetoan, badagoelako halako gorazarre bat ulertu ezin den horri edo gain hartzen digun horri eta hori literaturara ekartzeari baita ere. Esango nuke baietz. Niretzako badauka lotura, uste dut hau gehienoi noizbait gertatu zaigun zerbaitela, ez? Oso ohituta gaude gure burua esate baterako ispiluan ikusten. Baina badaude momentu batzuk, zeintzuetan, begiratu eta zerbait desberdin, lekuz kanpo, atzeman ezin ikusten dugun, ez? Eta gainera eraberean esango nuke momentu horietan harago ikusten duzula. Ez dakigu oso ondo zer, baina badago zerbait haragotasun horretara eramaten zaituena. Nik horrekin lotzen dut poesia eta horrekin lotzen dut horrela idaztea. Bai, bururakarri dazu uste dut Arkaizkan hori aditu niola behin, ez? Beretzate literatura edo zer den, eta bada momentu batean gauzak ikustea, zerbait ikustea oso argi, eta irauten du segundu bat, 2 segundu, badirudi dena ulertu duzula, eta gero joan da, ez? Bai, niretzako ere printza hori da, ez? Eta da printza hori, hitza igual gehiagizkoa da, baina, errebelazio hori eutsi nahi izatea, ez? Eutsi nahi izatea eta konpartitu nahi izatea. Eta hortarako, nik agian ikus nezake nire burua batzutan,
gainera ikusi ez egiten dut, eta hor daude, ipuin laburrak edo halako zerak idazten. Baina nik neuretik esate baterako ez dut ikusten nire buruan novela bat eraikitzen hortan, ez? Igual izaera kontu bat da, gehiago txinpartak eragiten didalako harrapatzen hauelako, ez momentuko zera horrek. Eta poema hauek idazterakoan, zer esango zenuke egin zaizula erraza, eta aldiz, zer da kostatu zaizuna? Bueno, erraza ez nuke esango, baina nahiko azkar edo egiten dut txinparta horren harrapaketa. Orduan ideia edo nolabait esatearren, ez? Momentuko printza hori. Gero kontua da, askotan ere parte arrazionala gainditzen zait, gainditu egiten hau, ez? Orduan, askotan sartzen naiz, eukitzen detenean olako txinparta horiek, hori da, ez ulertzetik dator, eta bapatean iruditzen zaizu ulertu dezula, baina hasten zeanean berpentsatzen galdu egiten da ulermena berriro, ezta? Orduan, batzutan hasten naiz, eta ulertze saiakera hori beste toki batzutara iristen da, ez? Igual, arrazoiketa gehiago nahasten delako. Beste batzuetan, igual poesia forma hartzen du gehiago, baina beti ere badaukat joera oso esplikatiboa izateko. Nire buruari esplikatzen ari naizelako azkenean, ez? Eta igual zailen egiten zaidana da besteengana unkiduraz edo unkitzeko gai iritsi ahal izateko depurazio hori ematea, ez? Igual, joera esplikatibo gehiagizko horretatik ateratzea. Batzuetan oso abiaburuan oso ulerkaitz eta gero bukaeran mamurtu egido. Pixka bat oreka hori, bai. Eta publikatu osteko esperientzia nolakoa izan da, ez? Lehenbiziko aldiz idazle edo poeta moduan egin dezu eszenara sartze hori, hor badago eszenaratze konkretu bat, baina badaude gero elkarrezketak, irakurleekin, irakurle taldeetan harremanak, bestek zu toki horretan nola autorizatzen zaituzten, ez zaituzten, zuk zure burua, hor nola sentitu zara? Bueno, sentitu naiz normalean baino biluziago. Hori bai, bazakit, esan nahi dut, aurretik baneukan jendaurreko jardun bat, ez? Eta dela artikulu gintzatik, dela, itzaldiak, ez da, jendaurrekotasun hortan aritzen eretzako ez da izan ez gauza berria eta ez arrotza, ez? Baina egoteko modua eta begiratua izateko modua, edo nik begirada nola sentitu dudan behintzat, bai da diferentea. Eta hor sentitu naiz, biluziago, eta beraz, deserosoago, zalantzatiago, beldurrak, gero esperientzia orain artekoan polita izaten ari da, eta bereziki esango nuke, irakurle taldeena niretzako izaten ari da esperientzia polita bereziki. Ez polita, gauza politak bakarrik entzuten dituzulako, ze bestelakoak ere entzuten dituzu, ez? Irakurle talde baten esate baterako emakume batek argi eta garbi esan zian, nazka ematen zietela nire poemek, ez? Eta geroztik oso solasaldi interesgarria sortu zen, ezta? Elkarrekintza hori polita izan da, ez?
ziur aski baita neure buruari beste baimen batzuk emateko bide gisa. Asti andere batek erakutsitako bidea balitz bezala, Idurre Eskizabelen Koloreak, hitzak eta mundua aukeratu dut irakurketarako, ni neuk koloreak asko maite ditudalako eta koloretaz asko mintzatzen naizelako ere. Koloreak, hitzak, mundua. Ari gara joan den mendeko 80koen hasieran, 9-10 urteko ikastolako ume taldea, kontakizun bat ahoz gora txandaka irakurtzen. Irakasleak agindutako ordenan. Batzuk totel xamar, beste batzuk jario hobez. Baserri giroko herri batean kokatzen da, Leitzen ari garan pasadizoa. Mutiko xelebre bati buruzkoa. Badoa kalean, begiratzen du mendialdera, eta non ikusten duen inguruko tontorrik garaienean, zer edo zer gorri-gorria. Marrubi erraldoia, pentsatzen du mutikoak. Eta han abiatzen da, mendian gora gogotzu, altxorraren bila. Marrubi itzelura biltzera. Bidean, zenbait zailtasun gainditu ondoren, hurbildu da tontorrera. Ta iritsieran, non konturatu den, kaletik ikusitakoa ez zela marrubia, baizik eta behia, hori bai, gorri-gorria. Eta hara non, amaierako hitz horietara ailegatzean, irakaslea eta gelako 65 neskamutiko algara bizian lehertzen diren. Aldiz, gainerako 25 mutu geratzen garen, zurtuta, irakurri dugun kontu, ipuin, txiste edo dena delakoari, esanka eta ez bururik atzeman ezin da. Ordurako geure artean esaten genuen bezala, alusinatuta. Irakaslearen azalpena ondoren, euskaraz, gorria, espainierazko rojo baino askoz zabalagoa dela, eta barnen biltzen duela esaterako, guk isilik geratu garen ikasle kalekume tartetuok marroi esaten diogun kolorea. Beraz, euskeraz marrubia eta behia biak direla gorriak. Ikasi dugu bada zerbait. Eta aurrerantzean, idazlanetan, behiari marroia baino errezago jarriko diogu gorria ondoan. Irakaslearen begietara geure burua jatortzeko. Baina barruan luzaro geratu zait arra. Marrubiaren margoari, behiaren ari bezala gorria esanagatik. Nola liteken hain begien bistako kolore diferentzia ez sumatzea kontakizuneko mutikoak. Eta okerrago, algaratan lertu ziren irakasleak eta 65 ikaskideek. Nire begin burmuinetan gauza bat delako izena. Beste bat gama eta beste bat kolore zehatza. Ukigarri izaterainoko evidentzia. Carlos Zurutuza kazetariak Espainiako Hot Down aldizkarian argitaratutako Vacas rojas en montañas azules y olas verdes, behi gorriak mendi urdinetan eta olatu berdeak, artikuluak ekarri dit akordura umetako gertakaria.
Euskerak duela ez asko arte egin nuen kolore zailkapenaz. Ari da artikulu horretan zurutuza. Ta arestian kontatutakoarekin pareka daiteken pasadizua kontatzen du. Nola, Amets izeneko haurrak, Aitona Josemieli aditutakoei kasu eginez, behi gorriz eta mendi urdinez osatutako margoa osatzen duen. Irakasleen ulertezintasuna eta larridurarako. Hain zuzen ere, artikulu horren uberan jakin dut Namibiako Inba herrikoek zerua beltz eta ura zuri ikusten dutela. Ez dituztela mendebaldarron artean orokortutako berdea eta urdina bereizten. Are, ikerlari mendebaldarren akuri izan direla eta egina dutela esperimentua haiekin. Pantaila batean 12 lauki jarri, 11 urdin eta bat berdea. Eta inbatarretako bat bera ere ezen gai izan laukitxo guztien artean diferentzia astarrenik bereizteko. Antzera, Japonian ere, mendetan berdea eta urdina bereizi ezak gaur egungo semaforoetan gure berdearen ordaina oso gama zabalean ematera eraman omen ditu. Hasi guretzako berde den horretatik eta guretzaten urdin hartaraino, Erresuma Batuko Surrey Unibertsitateko Anna Franklin ikerlariarena da honako ondorio hau. Hizkuntzaren bidez, koloreak sailkatzeko erak baldintzatzen duela ikusitakoaz. Burmuinak egiten duen kategorizazioa. Funtzean, izendapenak erabakitzen duela zer ikusten dugun. Hitzek sortzen dutela errealitatea, egia, mundua. Hortxe dugu ziur aski egitekorik itzelena, eta zailtasunik handiena. Ezinezkoa eta aldaezin izendatu ditugun horiek egingarri eta aldagarri izendatzea. Hartarako hitzak sortzea. Hizkuntza oso bat akaso. Gainerakoan, etorriko zaizkigu beste 11 altsasu. Gainerakoan, segituko dugu Riberaren ondoan, Rajoy edo Sánchez, Le Penean, Macron edo Trumpekin konparazioan Clinton on ez ezik aukera bakar direla egia absolutotzat hartzen. Artikulu interesgarria, irudimenez betea. Koloreak, asko gustatu zait, koloreak nola erabiltzen ditu. Eta azken unean, koloreen ikuspegi, gama, nola lotzen duen zenbait politikarien hildoak, bideak, guretzat beak bide bakarrak bezala erakusten dituztenak. Zure liburuan agertzen da gorputzaren eta buruaren arteko dikotomia hori, edo esango nuke zehatzago gorputzaren eta ahotsaren artekoa, ez? Gorputz nintzen eta ahots izan nahi nuen, eta gogoratzen naiz aspaldi kontatu zenidala nola zure iritzia idatziz ematen hasi zinenean, ohartu zinen zure ahotsa gutxietsi egiten zela aurretik, edo nolabait ez, zure ahotsak edo agertzeko moduak edo gorputzak edo feminitateak, ez dakizuk esango duzu, baina traba egiten ziola mezuari. Bai, nik hori oso garbi daukat. Ahotsa eta gorputzaren arteko tentsioa, bai, nik
hori ez lan jardunean, urte asko sentitu dudan gauza bat, eta ez, nire gorpuzkerak, nire espresatzeko moduak, nire atontzeko moduak, nire gorpuztasunez adierazteko moduak nolabait autoritatea kentzen ziola ni esaten ari nintzen horri, ez? Eta ez, deskubrimentu bat izan zen, idatziz nolabait ahotsa hau galtzen dudanean, edo begirada, edo eskuak mugitzeko modua, edo gorputza egoteko modua, badirudien, nire hitzek, lehen esango nituzken hitz berek, hartzen dutela beste pixu bat, beste sendotasun bat, beste autoritate bat. Eta hori da, gainera oso gaztetxotatik sumatzen nuen gauza bat, ez da? Hori ez, ze ariketa eskatzen zidan, oso gaztetxotatik, jendaurrean entzuna izateak egitea nire gorputzarekiko, nire espresabide ohikoekiko, ez? Uste dut ala ere, hau emakume askok partekatutako esperientzia eta gizon zenbaitek ere bai, ez hizketan jarriko bagina, halako esperientziak askok partekatuko genituzke, ez? Eta momentu batean, gainera, nire autua bai izan zen, ez? Nolabait ustez, jendaurrean, autoritatea ematen zidan gorpuzkera, ahoskera eta esapide horiek neure egitea, ez? Baina oso arrotz sentitzen nintzen hortan, ez? Eta momentu baten beste da batera erabakimen hori kudeatzea, ez? Lehen aipatu duzu, nola argumentazioan ari zarenean, edo artikulu gile aritu izan zarentan, edo hitzaldiak ematen, eta argumentatzeko gaitasunean daukazun, zure buruarengan daukazun fedeak ziurrago sentiarazten zaituela, eta aldiz poemotan, edo poeta bezala azaltzerakoan ez, biluziago sentitu zaren. Hor, agian egon daiteke ez, argumentazioari berez esleitzen diogun garrantzia edo pixua eta aldiz impresioi, emozioei, ez, nola kentzen diegun, baina galdetu nahi nizun, ea sortze prozesuan bertan, zure gogoa eta gorputza nola dauden, adibidez saiakera idazten ari zarenean, edo iritzi artikulu bat idazten ari zarenean, eta poesia idazten ari zarenean, badago alderik? Egiaz, fizikoki, hau da, idazten dudan toki, espazio eta ni egoten naizen modura bagoaz ez dago diferentziarik. Baina baldin bagoaz, ni momentu hortan, nire burua nola ari naizen irudikatzera, hor bi idurre daude, hori egia da. Hau da, nire buruan, egiten dudan nire buruaren erretratua oso diferentea da, batean aritu edo bestean aritu. Esate baterako iritzi artikuluak idazten ari naizenean, artikulu gintzan ari naizenean, nire burua irudikatzen dut, edo erdi ironiko batekin, edo bestela nahiko bekozkoa jarrita, ez? Pixko bat, hola, ez? Serio edo ez dut esango aserre, baina, noa, ez? Zerbait tajuzkoa esatera. Baina gehienetan hori, erdi ironiko horrekin. Aldiz, poesia idazten ari naizenean, nire burua normalean irudikatzen dut ja hor soinekoz jantzita, uste dut badagoela aldea. Eta esango nuke ama baten plantan irudikatzen dudala, ez? Esango nuke serenitatez. Eta serenitatea eta nire burua uztartzea koste egiten zait, oda, normalean. Beste keinukera batekin eta beste jazkera batekin irudikatzen dut, bai. Lehen, Laurarekin hizketan ari nintzela, atera da gaia, nola bizikide
kasuan ez, enautekiko harremanak eta sormena nola gauzatzen den, edo nola eragiten diogun batak besteari, bizikide bat baino gehiago dauzkagu, ez, zorionez, eta zure bizikideetako bat bada Lorea Agirre, laguna izateaz gain, elkarrekin pentsatu duzue, elkarrekin eman dituzue hitzaldiak, eta elkarrekin idazten ari zarete Lisipe Bildumako urrengo alea, euskalgintzari eta feminismoari buruzkoa, eta horri buruz galdetu nahi nizun. Zer ematen dizu zuri Lorearekiko harremanak, intelektualki, zer da saiakera bat lau eskutara idaztea? Niretzako sekulako ariketa interesgarria da. Esan nahi dut, norbere baitatik atera eta beste baten kidetasunarekin aritzea. Onerako zein, esaten ari nuen onerako zein txarrerako, esango nuke, onerako zein zailtasunerako, baina beti ere onerako. Niretzako eta edukitzea zure ziurtasunak ziztatzeko norbait, bide berriak zabaltzekoa ere bai, eta gero konplizitatea. Konplizitatea, galbae bat, gauza asko. Badoka bere zailtasuna, harremanak beti kudeatu egin behar direlako, baina uste dut zailtasun hori bera ere ederra eta estimatzekoa dela, ezta. Zure poema liburura itzuliko naiz pixka bat zirkulua ixteko, eta hainbat gai jorratzen dira bertan. Inozentziaren galera, lehen esan bezala, bapatean gorputz bilakatzea, emakumezko gorputz bilakatzea, ahotsarekiko kinka hori, bizitzaren eta heriotzaren arteko tentsioa, lehen ere aipatu duzuna, egunero goizean ohetik jaikitzera bultzatzen gaituen indarra eta bertan geratzera bultzatzen gaituena. Ezagutzen zaituenetik, iruditzen zait oso jakin-min handiko pertsona zarela eta beti gai asko eta gai diferente asko dauzkazula buruan ez, zentrifugadora horretan. Ze gai dauzkazu jorratzeko oraindik, ez dakit txinparta moduan diren edo ja garatuago, baina badago zerbait? Bai, nahiko nuke zerbait egin, oraindik ez dakit forma, guk gatazka letra larriz idatzi dugun horren inguruan, ez? Ze azken batean, ni naizen hau erabat baldintzatu duen zerbait da. Eta iruditzen zaidan gainera, bizi garela gaur egun, agian hala behar duelako, prozesuak hala izaten direlako eta gauzek behar dutelako beren denbora, lurrak behar du lugorrian, gero landatu izateko. Nahi batzuetan iruditzen zait bizi garela izan ez balitz bezala, edo oso gutxitan erreparatzen diogula, eta oso gutxitan erreparatzen diogula oraindik hor geratu diren askotariko mini benetan, edo behintzat behar besteko perspektiba batekin, Eta, baukate hor zerbait buruan, gauza batzuk idatzita, baina, gatazkatxoa da. Oraindik nigan, ez dakit gainera, oraindik ze forma hartuko duen, gauza batzuk ari naiz pentsatzen, baina, hor dago, baina ez dakit. Garaiotaz pentsatzen duzunean, lehen aipatutako idurre horietatik, hau da, non gelditzen da soinekoa, irribarre ironikoa, serenitatea, nasketa. seriotasuna. Ez zirazki, nasketa zenbatean hori ez, bizi modu izan
dugulako, ez? Zeharkatu gaituelako alde guztietatik, baina hor ere ahotsarekin sortzen zait kinkarik handiena edo tensiorik handiena. Azken batean, sentitu naizelako, nik uste dut beste jende asko bezala, urte askoan ahotsik gabeiko, ez? Ahots norberak esan nahi duena, esateko gaitasun gutxirekin eta esandakoan ere entzute txikiarekin, aditze txikiarekin nola baitez. Ni pixkat badaukat urtetan afasiaren sentipena, ez? Eta nork zeukan ahotsa zertarako edo nik izan dezakeen ahotsak zertarako erabiltzen ziren. Bueno, bai, ahotsarekin eta jarrerari dagokiola, uste dut dena dagoela horrez. Eta amaitzeko, laster Oiergilan elkarrizketatuko duzuzuk eta nahiko nuke nire partez galdera bat egitea. Niri itzatuta gelditu zait buruan, Oiergilanen etxean sartu nintzen lehenengo aldia, hain zuzen bere idazmaiaren pareko horma. Ikusi nuelako beretzat berriak ziren edo hain barneratuta ez zeuzkan euskal hitzez beteta ikasteko. Eta orduan konturatu nintzen, niretzat hain naturala zen zerbait euskaraz idaztea, nola beretzat autu bat izan zen eta hautatu zuen ondoen menperatzen ez zuen beste hizkuntza batean idaztea. Horregatik jakin nahiko nuke nolakoa izan den txirikordatze hori hizkuntza bat ikasi eta idaztearen artekoa. Hau da, hobeto idazteko hizkuntza hobeto menperatzeko beharra sentitu alduen eta hizkuntza hobeto menperatzeak hobeto idazteko lagundu aldion. Egingo dugu enkargoa, beteko dugu. Eskerrik asko Idurre Plazarantzen. Niretzako ere eskerrik asko zuen. Eta orain hurrengo nik Oiergilan elkarrizketa